Hiztegi batuak honela definitzen du gaurko hitza, bularretako, izena, emakumeek bularrei eusteko erabiltzen duten janzkia. Labairu hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu bularretako hitzarentzat. Titizorro. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Josetxo Azkonaren patata soro bat liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Begiak, ezin kontrolatuz bezala, beren kaxa joan ziren emakumearen bularretakoaren tiranteen bila, eta haietan galdu ziren elastiko finaren azpitik sorbaldan agerrarazten zituzten ildobeltzetan barrena.